Beraz, Jean-Michel Koskerrat hemen Baigorriko auzapeza, Koskerrat familia Ameriketan ibili balimada ere, segurniz denek ezautuz duguziela, erran nezake etxauzeko proiektua sustengatzen dutala eta nahi dutala sustengatu. Haian zueke inen duzi, Baigorriko eskualdun guzien dako, mundu guziko eskualdunen dako. Nahi dut erran diasporako toki bat izain dela, etxauzeko proiektu hori. Bola, biltzen alkotzizte hemen berean denak, zuen eta erroak atxemanen tuzi hemen berean zendako ez. Eta hori nahi dut eskualdun guziak horroi diten esoko hontan izan diela Ameriketan ibiliak eta haian sustengatuko dituzue proiektu hori.